Astelenean egingo du debuta buruz-buruko txapelketan Iñaki Artola pelotari alegiarrak. Final zortzirenetako partiduan Elezkano bigarrena izango du aurkari. Partidua Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatuko da, arratsaldeko 5 hasiko den jaialdiaren barruan. Artolak ez du aurkari erraza izango aurrean. Elezkanok Arteaga bigarrenari 22-6 irabazi baitzion final 16enetan. Ostegun eguerdian egin dute bi pilotariek partidurako pilota aukeraketa. Biak gustura geratu dira materialarekin. Artolak ez du binekako txapelketa jokatzeko aukerarik izan. Horrek, entrenamenduetan buru-belarri aritzeko aukera eskaini dio. Ja denboa desente maila ontako partidu jokatu gabe, tarten oso partidu politik edukitzeu, baina ez lehen mailako txapelketako, ez da hau beste gauz bada, horlako egunetako prepatzegea, eta espero bezala tetzeu. Nik uste ze pelota aukeratu deunda ikusita, pixkat garbeixen mardaola bakoitza ze ideak inateakoan, ni pelota bizixio gartzen saiatu naiz, ez zeon alde gehiagire ez da egoten azkenen normalen mintzat batzutatik besteta, baina zeudenetatik bizina gartu jut, eta behak aldiz normala zen, baina bestea bastante motela, lauetan motelena aldekin, ez motelek giretzait irutzuk ejatzeko mounez, baina nahiko nabarmen geldogoa eta horrek zoz esan nahi du. Guztua esku ondo eukitu prepatzeko, eta bai fisikoki, bai frontoiko entrenamentuk, nahi irudipen eukitza behin ez dezula itxe, baina dezente inditxeu. Eta horrek etxeko lanak ondo inda dauzke zula eukitzen sensazio horrek asko balio eta seguridadea emateu. Ez da horlako partidu importante bati behi da eta aurten alatokatu. Printzipioz nik garbi emango Daneli hor aurrentxoak ere gutxi inbehartzaiola, hor artista da aurrekalde hortan da behintzat alperrik aurren ez detela haitu behar, ez da aldan atzean euki eta luzatu pelota. Aurkari ikuste gorra oso, ez da, Danelek nik uste be ezaugarrik haundinetako dela, behin ez dula partuik erregalatzen, beak galtze baldin bau kontrariok lan haundien dulako izan hori da eta asko asmatu dulako, eta ez da esperotzek beak partidue botako dunik, ez da, orduan hoi garbi eukita etorri beharko deu, lan asko beharko dula irabaztekotan, ze bere utxen zai eote baldin bageo, beak partidu txarra iteko esperantzan, ez da horretako. Asteburu hontan jokatuko dira final zortzirenetako gainerako partiduak ere. Tartean daude eskualdeko bi ordezkari, Jaka eta Altuna hirugarrena. Ostiralean Altsasun Jakak ezkurdi izango du aurrean. Larunbaten Iruñean Olaizola bigarrenak eta Albixuk jokatuko dute. Eta igandean Eibarren Altuna hirugarrenak Retegi biren aurka jokatuko du. Partidu oso politia euzka ez da, jokin Retegin kontra. Akaso zertxoa favorito atealeik jendentzako, baina Retegik asko jogatzeu. Victor irazio eta Victor manomanista oso ona da. Aurreko urtetan eakutxiu zein lezaken, final jokauta da, eta final jokauta da honai, beti errespetua zortzaioz, hemen dabilenak ondo bakio ikasole ez dela konsegitzen, hori oso zaila dela, eta orduan bete-beteko partidu ikustet, da zeanare, Jakanare, igual momentu ontako aurkari zaienetako tokatu zaio erik ez da, ezkurria gaina, konfiantzaz daula emateu, binakakoa oso ondo bukatu, joku bala honen daula emateu, gaina buruz buru, bere ezaugarrentzako oso modalidade ona da, baina, nik uste aurreko neain errezira baziko zunik inogetzula espero, eta ala intzun, udaran dareak utxi mano doaiek bauzkela erikek behak, eta nik gai ikusti, sorpresa emateko duei gabe.